Kaixo guztioi, gaurkoan ere, elkarrezetaren tarteari lehioa irekiko diogu hemen Amaika Telebistan, gaurkoan zientziari helduko diogu beste behin ere, eta horretarako Elurjarreko Ana Galarraga daukagu gurekin. Arratsaldeon, Ana? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, dagoeneko 8 aste dira, 2 hilabete, COVID-19 gaitzak eta arek eragindako izurriak gure bizitzak hankaz gora jarri zituenetik, eta lehenik eta behin balantze bat eskatu nahiko nizuke, pandemiaren bilakaeraren ingurukoa batetik eta bestetik hartutako neurrien ingurukoa ere. Bai, bueno, ez da erresa, ikusi dugun bezala, bilakaera benetan txarra izan dalako, ez dalako lortu lehenengo kasuak eta izan zirenetik hori gelditzea, horri neurria hartzea eta prebentzio neurri guztia martxan jartzea behartzen garaian. Horren ondorioa izan da, hasieran infekzio berri bat zen hori, izurrite eta genozkia anemia mundu osoa da. Orduan, bilakaera benetan izan da txarra eta ezustian harrapatu ditu guztiak. Osasunaren mundu erakundea bera ere, baziren urteak, epidemiologoak esaten ari zirenak, horrelako zerbait gertatzeko arriskua badagoela, zantzuak badaudela, ez bakarrik orain gertatzeko, baizik eta hemendik aurrera ere gero eta sarriago izatia horrelako gauzak, baldin eta ez baditugu baldintzak aldatzen, baina aurretik izan diren abisuak edo ez dira kontuan hartu, eta gainera aurrekariek ere ez zuten horretara laguntzen. Ze SARS eta MERS adibidez honen antzekoak izan zirela, lortu zen gelditza edo gelditu ziren, gripe A edo agripea ere uste baino azkenean motelagoa izan zen edo ezain larria, eta honek aurreikuspen okerrenak puskatu ditu. Bai, asko ikasi. Jarraitu neurrien inguruan, bai. Ez neurrien inguruan galdetu dezuna, hor garbi ikusi da, egon direla herrialde batzuk lortu dutenak hobeto erantzutea eta beste batzuk aldiz atzeratuta gelditu gara. Eta ondoen erantzun diotenak izan dira hain justu, Txina hasiera batean saiatu zena egiten eta lortu ez zuna, eta da, lehenengo kasuak detektatu, haiek 40 aldian jarri, haiekin harremanetan izandako guztiak, kontaktu hori guztiak identifikatu, haiek isolamenduan jarri ikusteko zer gertatzen zen, eta horri esi bat egitea ez edatzeko. Hori egitea lortu dutenak, eta gutxi izan dira, eta horretarako osasun sistema indartsu bat izan dartzuten, sistema guztia prest izan, eta baita ere zuhurtziaz jokatu eta ez harrokeriaz, horrela jokatu dutenak, Zelanda Berria adibidez, izan dira bakarrak lortu dutenak birusari benetan ateak istea eta gainditzea, ezta? Gainerako guztiak ez dira gai izan, eta hor askotan egon da, berandu erreakzionatu izanaren ordaina. Bai, asko ikasi dugu pandemiaren bilakaeran zehar, ondorio tragikoekin, eta oraintxe neurri batzuk aipatu ditugu, baina bereziki ereduen inguruan sakondu nahiko genuke, izan ere, badaude kasu batzuk, detekzio goiztiarraren bidez, aipatu bezala, Zelanda Berria kasu, nolabait pandemiari aurre egin diotenak, eta egoeratik alik eta hoberen atera direnak, eta badaude ere bestelako eredu batzuk, hasiera batean erresuma batuarena, eta gerora estatu batuetan mantendu dena oso ondorio latzekin, bestelako formula batzuk ahalbidetu dituztenak, ondorio aipatu bezala oso negatiboekin. Detekzio goiztiarra, baina baita ere birusaren transmisioa eteteko azkenean pertsonatik pertsonara pasatzen denez, pertsonen arteko distantzian eta konfinamenduan oinarrituta hori etetea guztiz, hori da bat, eta bestea da horrek dakar baita ere jarduera sozioekonomikoa gelditzea. Orduan, hori ez gertatzeko lehentasuna eman diote horri baimenduta, jendeak elkarren artean harremana izatea, eta orduan
bueno, neurriak hartu bai, ospitaletan eta bar, baina ez, batetik besterako infekzio hori ikusi zetetea. Eta horren helburu izango litzateke, talde immunitatea lortzea. Hau da, nahiko jende, populazioaren 60-70, gehiengoa, kutsatu eta berez, gaitza gainditu eta immune bihurtzen denean, arriskuan daudenak, babestuta gelditzen dira. Hori lortzea planteatu zuen adibidez, Boris Johnsonek hasiera batean. Gero ikusi zutenean horrez zenbat hildako ekarriko zituen eta gainera hildako horiek izango zirela birusarentzat iristen dena ez erasokorra dena adineko pertsonak eta lehendikan gaitza badituzten horietan, atzera egin behar izan zuen. Jendeak berak hala eskatu zuelako, baina horrek ekarri du denbora galtzea eta jaurdurako edatuta egotea birusa. Talde immunitatearen estrategia ikusi da okerra dela. Gainera, onenean jarri ezkero ere, talde immunitate hori lortzeko, behar da batetik, seguru egon, gaitza egiten duten guztiak, benetan babestuta gelditzen direla. Ikusi da, gaitza gainditzen duten gehienek antigorputzak sortzen dituztela. Hori dira, gorputzak birusa harrapatu eta suntzitzeko erabiltzen ditu molekulak. Eta horiek beste gaitzen aurka sortzen diren bezala, nola virus edo bakterio bakoitzekiko berariazkoak diren, honekiko ere sortzen direla ikusten ari gara eta testak ere horretarako egiten dira adibidez. Baina ez dakigu babes horrek zenbaterainoko sendotasuna daukan, ez da zenbat irauten duen ere. Orduan oso baikorra izatea da, espero izatea, hori nahikoa izatea ez gertatzeko benetan osasun larrialdi sendo bat aurrerantzean ere. Eta gainera, 60-70 hori lortzeko olatu aldi bat ez da nahikoa. Historian atzera eginda, adibidez, 1918ko gripean, 3 olatu aldi pasa ondoren eta 50 milioi pertsona edo 100 milioi tarte hori kalkulatzen da. Hil ondoren lortu zen, ez da? Orduan, hori planteatzea oso ausarkeria, edo zurtziegabetasuna handia behintzat bada. Bai, talde immunitate portzentai horretatik urruti egoteak, batetik... Oso urruti gainera, gaude, 15an daude, birusak gehien erasotu duen populazioetan, adibidez, Italiako leku gogorrenetan, osasun eremu batzuetan, leku txikitan ikusi dan horietan, 15, atera kontua populazio orokorra, askoz txikillo izango da, seguruna. Laizter ikusiko ditugu emaitzak, baina txikiago izango da. Bai, horrek aipatu bezala, bigarren olatu aldi bat etortzeko arriskua bere horretan mantentzen du, eta horrekin batera, azken egunetan asko hitz egin da, eta Euskal Herrian bat lehenengo fasea deitutako horretan murgildu gara, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan murrizpen batzuekin, baina hor kokatuta gaude, eta zentzu horretan ere, deseskalada deitu zaion egoera hortan ere, arduraz jokatzeko garaia da, aipatu bezala, talde immunitate hori urruti dagoelako, eta olatu aldi berriak etortzeko aukera, bere horretan eta indartsu mantentzen delako, eta bigarren olatu aldi horrek ere, ondorio oso latzak izango lituzkelako, bai osasun aldetik, bai giza zein ekonomiari dagokionean. Hori da, hor badao abantaia bat, eta da bide bat egindula eta asko ikasi dela bidean. Badakite adibidez gauza asko hasieran ez genek izkinak inork. Eta da asintomatiko proportzio eta horiek kutsatu egiten dutela. Orduan horrek esan nahi du, neurriak are gogorragoak izan behar dutela, are zurrago jokatu behar degula danok ere, ez dakigulako benetan infektatuta gauden ala ez, sintomarik izan gabe. Hori da ikasi dan gauzetako bat eta oso kontuan izatekoa eusteko
neurriei bere zorroztasun guztiakin, ezta? Hori da bat, beste bada, gaitzak ez diola eragiten bakarrik birikei. Orduan, medikuek ere, positibo bat etortzen zaienean, ez dute bakarrikan begiratzen arnaz aparatu mailan, baizik eta maila sistemikoan beste organoi ere eragiten dielako eta baita zirkulazio aparatuai ere. Orduan, tratamenduak eta sendatzeko bideak jartzen dira ja asko zabalago, eta ez bakarrik zentratuta biriketan. Ze hori ere ikusi da, gero jendea hil dena, ez dela hil bakarrik arnaz aparatuko komplikazioengatik, ez dela pneumonia hutsa. Ikusten ari dira baitare oso luze irauten dula gaitzak, eta gorputzetik kanporatzeko birusa denbora asko behar dela. Orduan, sendatuta ere denbora askoan infektagarri izaten segitzen dula batek. Sendatutakoetako batzui lesioa gelditzen zaizkile, hori ere hasieran etzan jakina. Orduan horretan ere ari dira indarra jartzen. Eta lantaldeak nola antolatu. Hori gaitzari aurre egiteko eta epidemiologikoki ere asko ikasi da. Eta ikasi dan gauzik importantena da, lehen esandakoaz estrategiak funtzionatzen duen, eta da detekzioa azkarra. Orduan, horretarako, orain lehenengo fase honetan oso garrantzitsua da, lehenengo arreta zentru dira horretarako arduratu, eta orduan, lehen hospitaletan tratatzen ziren bezala, lehen infektatuak, lehen aldiz kutsatzen ziren, haiei diagnostiko probak egin eta identifikatu arekin harremanetan egon direnak, orain lehen hori lehenengo arretako zentroetan egingo da. Eta hori izango da gako. Hor egiten dan lana izango da oso handia. Orduan, bada norberaren ardura, alik eta zuhurrenen jokatzea eragozteko infekzio arriskori alden gehien. Bai. Eta ez dakit, mezu hori ez ote dan gelditu pixkat galduta edo desbideratuta, azkenean lehenengo fase hasieran esandako horretatik aldaketak egon direnean, aldaketa horiek azaltzeko behar izan dan denbora eta zalantza eta kezka guzti horiek sortu izan direla eta ez ote dan estali benetan zertan jarri behar dugun arreta. Dala, importanteena fase honetan dala, kutsatu berriak ez sortzea. Berriro ere konfinamentua bezalako egoera batera ez itzultzeko. Bai, horretarako ezinbestekoa da indarra egitea prebentzio neurriengan eta horiek bere horretan mantendu eta sendotzea. Eta bestetik badago bestelako erraminta bat, azken asteetan kopuruz igo egin dena, hasiera batean egondako arazoak nolabait apurka joan dira leuntzen test kopuruari dagokionean, baina oraindik ere berebiziko garrantzia izango duena jakiteko batetik asintomatikoak izan daitezken horiek zeintzu diren edo detektatzeko, kutsatutako kopurua norarte edo immuneak direnak norarte iristen diren, eta baita ere aurrera begirako detekzio goiztiar hori aktibatzeko. Oin izango dira gako, lehen esan bezala, importantena dalako, lehen momentutik jakitea pertsona bat infektatuta dagoen ala ez, sintomak izan ala ez, sintoma baldin baditu garbi dago, baina bestela. Bueno, garbi dago ez, baieztatu egin behar da, horregatik dela gainera, noski. Baina, behintzat errazago da, osasun zerbitzuetara bere kabuz joko dulako. Beste kasuak dira, berari ez bilatu behar direnak, badaudeia talde batzuk, osasun lagile guztiak, adinekoekin lana egiten dutenak, pertsonen zaintzarekin lotuta daudenak, harreman asko izatera behartuta daudenak, bere lanagatik harremanetan daudelako jendearekin. Horiek izango lirateke lehenengoak testeatu behar direnak jakiteko infektatuta dauden edo pasa duten gaitza. Eta pasa baldin badute gelditu zaien ala ez, defentsa eta zenbaterainokoa. Ze fasetan dauden ere bai, jakin behar da, eta horretarako test mota bat baino gehiago daude, eta planifikazio bat egin behar da. Oain egongo ginen berez fase horretan.
Bai, egoera honek ere, hasieran aipatu dugun moduan, errealitate bat azaleratu digu, eta da zientzia eta ikerketaren garrantzia, eta horrek dakarren ondasuna eta ondarea, bai arazoi aurre egiteko, bai detektatzeko eta baita edozein herriren garapenerako. Aurrera begira, espero duzue zientziak bere tokia izatea, beharrezko bultzada eta nolabait egoera honek paradigma aldaketa bat ekartzea edo orain arte ikusitakoarekin zalantza dituzue? Ni eskor nago, egia esan behar badet, ezin dut besterik esan. Uantxe bertan lehenengo kolpea pasaden honetan ikusten ari gara, gero eta pixo handiago hartzen dutela erabakietan, osasunetik kanpoko beste parametro batzuk ez direnak, epidemiologian eta alako zientziatan oinarritzen baizik eta ekonomian eta politikan, ez da? Orduan, ikusten dugu, pixua badoala horrea, eta zientziak ez daukala horrelako ondorioik erabakiak hartzeko garaian edo eraginik, ez da? Orduan, hori da hitzartu behar den gauzetako bat. Ze erabaki ahalmen daukaten zientzialariek horrelako egoeratan. Beste edozein gizarte krisietan ere bai, ez? Eta hori ez dago aldez aurretik aktatuta edo hitzartuta, eta ikusten ari naiz, nik uste ez dela paradigma aldaketa hori gertatuko, eta are eta gehiago inbertsioak eta hori guztia ere, orain agian badago arriskua gainera fokalizatzeko gehiegi honi erantzuteko eta adibidez ez dakit, klima aldaketa oso lotuta dauna honekin, energia trantsizioa, bestelako gai benetan larriak ere, krisialdiak direna, baina ez ditugunak hain nabarmen perzibitzen, ez ditugulako hilakoak zuzenian lotzen horrekin ez da, hoiek, bigarrengo maila batera ezote diran pasatzen ari, eta hoietarako zeuden inbertsioak eta ere, ezote diran desagertuko edo murriztuko. Badago arrisku hori. Eta ez dakik hurrengo larrialdia nondikan etorriko dan, Oraingo honetan birusaren forma izan du, baina esan bezala, adibidez, klima aldaketaren are lehendik dator eta hori ez da gelditu. Bai, aipatzen duzunaren ildotik, arrisku hori egon badago, hau da, gehiegi fokalizatzea pandemia honen inguruan eta bestelako ikerketa eta ikerkuntza ariketak nolabait bazterrean lagatzea edo aurrekonturik gabe geratzea, baina, gazteleraz esaeraz arrasko daude, eta horitariko bat da pan para hoy, hambre para mañana, eta zentzu horretan aipatu duzu, jasangarritasuna lehen planoan kokatzen ez baldin bada, gerora, garesti izan ere, orain arte ikusi dugun ereduak horrelako ondorioak ditu eta inork ez du ziurtatzen behin pandemia hau kontrolatuta, bai lehenengo edo bigarren olatu aldi baten, bestelako arazo klimatikoak, osasun alorrekoak eta gertatuko ez direla. Bai, gainera gurutzatu egiten dira, elkarlotuta daude. Klima eta ekosistemen suntsiketak eta horre guztiak lagundu du hain zuzen ere pandemia hau gertatzen. Gure sistema ekonomikoak ere horretarako laguntza handia ematen dio. Globalizazioak ekartzen dulako transmisioa pertsonena eta pertsonekin virus eta bestelako patogenoena ere gertatzea. Orduan hori garrantzitsua da komunikatzia eta jendeak bereganatzia ohartzeko denaz elkar lotuta da hola, eta ez da nahikoa. Oain pantaiaz pasatzen dugu eta jazta, bueltatzen gera lehengora. Eta lehengoko arriskuak ere hor daude, hori izbadu konpontzen, etorriko da beste bat. Eta eukiko du beste forma bat seguru asko. Orduan, jarraitu Ana. Ez da... Igual behar bezain besteko indarra egiten momentu honetan komunikazioan.
Eta uste dut, gertatzen ari dana lehenengo fase honetan, lehentasuna zer daukan desbideratu dan bezala, arauen interpretazio benetan korapiotxua egiten ari garelako, ez delako erraza, ez? Ze baimen da hon eta zerrez, gauza ez ote da gertatzen ari, dean jartzen foko guztia, arazoa handiagoa dira. Eta hor komunikazioan, uste lan handia dagoela egiteko. Bai, aipatu dugu, neurrien inguruan badagoela nahasmena eta behar bada fokoa desbideratu egin dela. Zer egin daiteken eta zer ezin daiteken egin asko aipatzen da, eta gutxiago prebentzio neurrien mantenua eta nolabait mugikortasuna handitzen ari den egun hauetan, eta kalera atera besterik ez dago, aipatu bezala, prebentzio neurri horiek edo froga horiek nola ahalbideratuko diren, ez? Eta zentzu horretan behar bada, zuk aipatu bezala, fokoa lekuz kanpo atera da, eta horrekin kontuz ibili behar da, irabazitako eremua oso azkar galdu litekelako. Bai, eta hor badago kontu bat, azkenian danok ikasi behar izan ditugu jokabide berriak, ez? Eskuak maiz garbitzea, ez eramatea eskuak arpegira, maskarak erabiltzekotan nola erabili behar dira eta non, eta gauza jokabide guztiak ikasten ditugu ondoen imitazioz. Eta behin eta berriro eginda, ezta? Hori normala da. Eta horretarako oso importantia da, eta komunikazioaren indarrera gustatzen lan ezitzaile hori egitea. Eta horretuta dago baitare, eredu diren pertsonek egin behar dituzte gauzak ondo, imitazioz ikasten dugulako, eta hor uste dut akats izugarri jarri dela gertatzen. Eta horregatik ere ez da erraza jarraibideak jarraitzea, ez direlako garbilak, eta gaina eredu izan behar dutenek ere ez dutelako beti jarraibide horien arabera jokatzen. Eta hori kontziente izatea horretaz jabetzea importantea da, ez egiteko besteak egiten duena, baizik eta egin behar dena. Ez da erresa. Bai, uste du? Alegia, guari gara eskatzen gauza batzuk jendeari, eta ardura guztia beraien gainean jartzen, eredu izan behar dutenek beste era batera jokatzen ari direnean. Eta hor, kontraesan horiek eta sortzea oso arriskutsua iruditzen zait, eta horretaz jabe izan behar gara, behar bada, ez? Bai, aipatzen ari zaren... Komplikatua. Bai, baina aipatzen ari zarenaren hildotik interesantea da, behar bada azkeneko orduetan bereziki gaurko egunean zehar, behar bada atzo tabernen edo terratzen inguruan gertatutakoaren ondorio, fokua esotedan gehiagi jartzen herritarrengan. Evidentemente, herritarrek ardura daukagu eta ezin dugu arduragabekeriaz edo nolabait individualismoz beteriko jarrerekin jokatu, baina azkenean katebegiaren puntu bat besterik ez da, eta behar bada fokua hor jartzen ari da, eta handituz gero, behar bada faia edo gabezi horiek ikusten direlako. Bai, hori da. Uste dut goitik hasi behar ardura daukaten adirela eredu izan behar dutenako, eta gainera erreztu egin behar dute emandako jarraibideak benetan, izan daitezela betetzeko modukoak. Adibidez, esate behar lima dezu, komenigarria dela leku itxietan, supermerkatuak edo, garraio publikoa edo, leku horietan maskara erabili behar dela, maskara horiek eskura jarri behar dira, bezala, aizera lege bat jartzen edo arau bat jartzen, horretarako bitartekorik eman gabe. Ez, baliabide horiek jarri egin behar dira. Baina hori bezala, hirien antolamendua, esate baterako kirola egitera ateratzerakoan edo pasiatzerakoan edo aurra jolastera ateratzen direnean, ez nahazteko arriskuan dagoen populazioa eta gainerakoak ordutegien arabera egin den bezala, goen lehenengo fase honetan hori zailagoa da, ez nahaztea populazioiek, horretarako ere, hiriak eta herriak antolatzen badituzu, eta erraztasunak ematen badituzu, errexo lortuko duzu zure helburu hori. Eta jendeak errexo egingo du, eta beteko du araua, ez?
Horrelako gauzan, nik uste hor gabezia handia da hola. Eta soluzioa ezin da izan, balkoietako poliziak izatea horretaz arduratzen direnak ez da. Bai, aipatu dugu hasieran guztionek gure bizitzak hankaz gora jarri dituela, nolabait aurreikusia genituen planak, ekimenak, aurkezpenak, kronogramak irauli edo moldatu egin dituela, eta zentzu horretan galdetu nahiko nizuke Elhuyarren jarduerari buruz, eta besteak beste, azken asteetan martxan jarri zuen nik etxean esperimentuak ekimenaren gatik, hortxe ikusten dugu, Leire Ferro bideoak eta egiten, konta iguzu apurro bat, nondik nora doan? Zuk esan bezala, aldaketa ikaragarria ekarri du, eta egia esan, kezkagarriare bada, pertsona batzungan eukiko dulako, seguru asko, ondorioa bere osasun psikikoan eta baita fizikoan ere, eta sozialki zezanik ez. Orduan, arintzeko hori, adibidez aurreentzako, pentsatu dugu, egin daitekela zerbait, eta oso lotuta gure jarduerarekin, zientziarekin, eta da hori, nik etxean esperimentuak, apirilean izan zela, pixkat adin guztietakoak edo kontuan hartuta, etxeetan anai arrebak eta egongo direla, adin desberdinetakoak esperimentu klasikoak jostagarrian kuteko barneratzen zein dan zientziaren funtzionamendua, dela jakin minean oinarrituta eta galderei, sortzen zaizkizun galderei, erantzuna nola eman hori sustatzia, eta orain honetan koska gehixio egin, aurrea eman, eta, ja pixkat adinare, pixkat adin gehiagoko entzat edo planteatze dugu, gaztetxoentzako erronka modura, eta gainera ostiraletan izango dute, emakumezko zientzialari gazte baten elkarrizketa ikusteko benetan, nolakoa da zientzia, helburua zein da, eginez ikastea, hori delako modurik onena, eta aldi berean, lotuta lehenu esaten unakin, eredu diren pertsona direla, imitazioz haien bitartez ikasten degula, hori, elkarrizketa horietan eukiko dituzte eredu batzuk, ikusteko benetan, zientzia mundua eta ikerketa mundua nolakoa den eta ze baliagarrian eta ze ekarpen egin dezakeen gizartea. Bai, aurreikusita zeuden gauzen artean, KAF Elhuyar sariak zeuden, eta banatu egin dituzue modu desberdinean, eta hori proiektatzen saiatu izan zarete. Dana aldatu du egoera honek, baina hala ere aurrera eraman dituzue, banatu egin dituzue eta hortxe aitortza ere. Sariketa baino gehi hori da aitortza. Eta da, hain garrantzitsua den hori, pixkat lehenengo planora ekartzea da. Guantxo esaten ari gana, komunikazioa eta zientziak gizarteratzea, eta horre daukan garrantzia agerian jartzeko, horretan dabiltzanei, sarila ematia da KAF Elhuyarren helburua. Eta banaketa bera, ez egin. Esan dugu zeintzu dian sarituak, diru sarila jaso dute, baina eskultura guendik ez daukate eskutan. Zori eskutik eskura eman nahi. Orduan itxoiten ari gara. Orduan, oso momentu polita izaten da, eta eskultura bera esanguratsua da, kariño guztiakin egiten du Imanol Mendizabalek eta hori eskura emango dio. Eta, bestela, bai iragarri ditugu sarituak eta haien lanak irakurtzeko moduan daude Elhuyar aldizkariaren webgunean, eta gero badago sorkuntza beka, dala zientzia eta gizartea harremanetan jartzeko bestelako bideei laguntza ematen zaie, eta iazko laguntza jasozunak, oain aurten aurkeztu behartzun lanaren emaitza. Eta, Martin Etxauri da iazko proiektuaren irabazlea, eta oso gogo eta garaikidea gaina proposatzen zuen, dala gure aro hau antropozenua deitzen ari zaie, erakusten ari garelako mundua bera aldatzen ari garela, eta horri forma emateko eta hori erakusteko zuhaitzen enborren plastikozko eredu batzuk edo sortu
sortu ditu, eta horien erakusketa genuen aurri ikusita. Eta horri ere ez diogu uko egin nahi, eta espero deu erakusketa fisikoa egitea Tabakaleran hasieran pentsatu bezala. Ez dakigu oraindik noiz. Baina bitartean bere webgunean ikus daitezke lanak. Orduan, bai, beste modu batera baldin badara aurrera egin nahi dugu, eta honekin ere alaxe egitegu. Bai. Erakusketa eta sari banaketaren zai geratzen gara, ziur gaude, aurrera eraman ahal izango direla. Ana Galarraga, mila esker, plazer bat. Eskerrik asko zuei benetan. Hurren arte.